Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Gabon entzuleak, gaurkoan arituko gara, azken urteetan gero eta zabaldu dagoen dikotomia batez. Gainera oso bat egiten duena Euskal Herrianen gurea den bitartasunarekin. Atletika la Reala, Kanona la Nikon, GKS la Ezker Abertzalea, jende normala ala crossfiteroak, alako dikotomia potoloak, gurean daudenak. Baina beste hau nahiko indartsu etorri da. Egia esan, azken aldion gero eta gehiago entzuten da. Gorpu jaleak, arai jaleak, versus lore eta alpapa jaleak. Vegetariano, jende vegeta. Bai. Ez son gukuna. Baina kontu hau ez da atzoko, ez da? Ez, atzoko ez. Bezperakoa. Bai. Pixka gai hontaz hitz egiteko, menu ez, berezitxo bat prestatu dugu. Eta lehenengo platera izango litzateke, oso aspaldikoa, arrain egosia hominidoen erara. Arrain egosia hominidoen erara. Aragia ez, arrain egosia. Arraina, markau. Bai. Eta orduan, atzera egin behar dugu, 780.000 urte. Bueno. Bai. Orduan... Zehazki. Bai, zehazki egun hartan, urte hartan. Egun hartan pasazen atun bat. Jordan ibaiaren aranean, hominido talde batek arrain egosia jantzuen, esan bezala, egun hartan, jula lakuaren ertzean, ez? Israelgo Gesher Benot Jagob azternategian, arkeologoek argitutako arraina arrastoi esker, iritsi zaigu, ez? Iritsi ziren ondorio horretara, duela 2 urte. Argitaratu zen ikerlan hori, 2022ko urte amaieran. Eta lehenago bagenekin hominidoak duela 2 milioi urte inguru hasi zirela arrai gordina jaten, aragia pixka lehenesiago, duela 2,6 milioi urte. Berez, modu esporadikoan edo hasi omentziren gizakiak, hominidoak, aragia eta arraina jaten, homo habilisak hasi zen, baina benetan kontsumo iraunkorra edo dieta noikoa bilakatu ziren arraia eta aragia duela 2 milioi bat urte, homo erectusarekin batera. 2 milioi urte, elkar jaten, Bai. Radio. Badia batzuk, animalia batzuk demora gehiago daramate hori egiten, Beste animalia batzuk. Mori da, bai. Beste animalia batzuk, bai. Baina, orain arte gizakiek, adituek uste zuten gizakia duela 170.000 urte gutxura bera, zizela elikagaiak prestatzen, ez? Eta orduan nazioarteko ikerlari talde horrek, 2022an egindako ikerlan horrek, benetan lehen gizakien dietaren irautza uste baino asko zen lehenago geratu zela frogatzen du, ez? Hori, 600.000 urte lehenago. Ia ezer. Bai. 600.000 urte gehiago egitu diote horrengatik, Bai, eta hortarako frogatu behar izan zuten, ez? Hori, garai hartako arrastoiek benetan kozinatu edo prestatuak zeudela. Eta hortarako lehenengo aztarnategian gaur egun desagertua dauden hainbat arrain espezieen arrastoak topatu dituzten, desagertua daudenez, horrek datatzeko ere balio du. Bai. Eta hainbat espezie eta arrasto asko aurkitu izanak, esan nahi du kontsumoa ohikoa zela, ez zela salbuespen bat izan, afari hura. Gizakia harrigarria da bere horretan, gaur egun munduaren erena miseria gorrian edo miseria betean bizi da, baina gai gara
oin dela 700.000 urte arrain bat ia egosita zegoen ala ez jakin. Bai, hori da, Jakiteko. bai. Osea, gure espeziaz asko esaten du, bai. Bai, gainera, esan bezala, arrastoiek hainbat luzatan aurkitu zituzten, eta horrek esaten du, luzaroan kontsumitu zutela, etzela hori. Zela pein izan. Ezen afari berezia izan. Hori da. Unortakoa. Espezie horitako bat da, Cyprinus carpio. Karpa. Karpa edo zamo arruntaren familiako arrain handi bat, zen, zeia desagertua dago, espeziea, eta arrainaren hortzeko esmaltea osatzen duten kristalak handitu egiten dira beroaren eraginez, eta kristal horiek aztertuz ikusi zuten adituek, karpa handi horiek egosteko temperatura egokian jarri zituztela, eta ez zituela su espontaneo batek erre. Arginano, ondo, parrilla altura egokian, eta hori da. Ez da, getaian ere. Eta hori arrainaren hortzen esmaltean ikusi zuten. Flipantia. Bai. Eta horrek azera zen du, komunitate haiek arraina egosteko tradizioa zutela. Behaien gastronomian, bazela plater bat nahiko... Gustatzen zitaiela. Hori da, bai. Kontua da, elikagai gordinak deskomposatu eta digeritzeko askoz energia gehiago behar dela, janari prozesatuak edo prestatuak deskomposatu eta digeritzeko, baina adibidez gaur, jan behar duzun ensalada digeritzeko, baina. Denbora gehiago beharko dut. Bai. Horregatik, lehen gizakiak, hominidoa janari prestatua jaten hasi zirenean, denbora eta energia gehiago eman zien, sistema sozial eta jarrera berriak garatzeko, eta gainera, arrainak omega-3 azidoak, zinka eta jodoa dauzka, eta garunaren garapena bultzatzen duten sustantzia dia horiek. He llegado hasta el final, donde tú has vuelto a empezar. Tú eres mi omega, tú eres mi omega. No hay Dios que pueda borrar lo que está escrito para mí. Tú eres mi omega, tú eres mi omega. Bueno, a ver, esan behar da, saio honen oinarritan dagoela elkarbizitza eta bakearen aldeko konpromiso finkoa. Bai. Beraz, arraina masiboki hiltzea eta ondoren jatea ona dela eta garuna potoltzen duela adierazi izanak ez du bat egiten programa honen balorekin. Baina, joe nola dagoen, parrilla. Kontua da, ikerlarien ustez urgeza zeukaten eremuak, adibidez, aztarnategi hau, ez? Funtsezkoak izan zirela Homo erectusa Afrikatik haratago edatzeko, urgeza jakina erabiltzen zuten edateko, ez? Baina animaliak ere edatera urtzen zirenez, eizarako guneak ziren, eta gainera arrainak ere bazeuden, ez? Urgezatan. Eta hominidoen migrazio bideak baldintzatu zituen horrek, ez? Baldintzatu zituen urgeza inguruan izateak. Sakonera txikiko uretan gaina arraiak harrapatzea erraza zen, eta gainera ikusi dugunez, sari nutrizionala oso handia zen, eta horrela, arrain errezeta soil horrek gizagarunaren evoluzioa edo involuzioa, batzuen ustez, eta ingurumenarekiko harremana eta migrazioa, ez? Giza migrazioa taxutzen lagundu zuen. Arrainen errua da, Ceuta eta Melillako txarrantxa... Hori da, bai. Zaten hon hori zela oinarrian zegona. Arrain gehiagi jaten zutela hor. Edo aragia, zekusi dugu, urgezak balio zuela, hori, arraina bertan harrapatzeko, baina baita ere animaliak, erakartzeko. Eta, egia da, historia aurrea maituta, lehen zibilizazioetan ere, gizakiak aragia kontsumitzen jarraitu zuela, eta gure urrengo platera hori izango da. Usakumea babiloniar erara. The rivers of Babylon, there we sat down, there we wept, when we remembered Zion, by the rivers of Babylon, there we sat down, there we wept.
Barkatu baino, abestia berriro sartu behartzen urtea amaitu baionen. Bai, eta ez da azkena izango agidenez. Ikusiko dugu, tarte badaukagun berriro Babilonia aipatu eta Bueno. eta bestia sartzeko. Eta ze esaten zuen Babiloniako arginanok? Hau usakumea babiloniar erara, da babiloniar errezeta bat, eta 3.700 urte inguru ditu, eta hauxe da errezeta. Amarsanu usakumea bere saltxan prestatu nahi baduzu, usakumea hil ondoren, ura berotu eta lumatu egin behar duzu. Egosita dagoenean, porruak, baratxuria, handaxu eta kisimu batera xehetu. Kisimurik ez baduzu, baru pixka bat xehetu eta saldari erantzi. Orain bai. Horrela dio, errezeta bildumari zaharrenetako bat, zati batek. Eta... Ematen du errezeta vegeta, aipatzen dituen gehien erdia, ez dakiz zer den. Berez, inork ez daki, hau da, hitzoien esanaia, amarsanu, handaxu, kisimu eta baru, ez dakigu zer esan nahi duten. Ondo dago ordena hasieran, gustatu zaite. Usakumea lumatzeko momentu egokia dela hil ondoren egitea. Bai, hori da. Horrek esan nahi du, aurretik baten bate, kastokilaren bate, saiatu zala. Bueno, eta ondoren ere asko saiatu dira, olakoak egiten. Ez da. Bai. Mendik gertu. Bai. Kontua da, hori, 20. mendearen amaieran, Estatu Batuetako Yale Unibertsitate ezaguneko Babylonian Collection, izeneko bildumaren barruan, kajoi batean aztuta 6 taula zeudela. Kajoi batean aztuta. Eta hori, 1980ko hamarkadan, topatu zituzten, kajoi erikita hor ikusi zituzten, eta kontuatu zian, hori, janaria prestatzeko errezetak zirela, eta errezeta hori esker dakigu Mesopotamiako sukaldeetan nola aritzen ziren. Taula horiek aztertu arte, antzinaroko ekialde hurbilean zer jate zuten beste testu batzoi esker bagenekien, baina eta testu horien artean dago Bibliak aipatzen du. Bai, Mesopotamiako gastronomiari buruzko atal bat dauka. Claro, nola ez digut esango nola jan. Hori ere. Bai, Biblia da, antzinaroko Michelin gida. Bai. Baina, bageneken ze jate zuten, baina ez geneken nola prestatzen zuten, ez? Eta bildumako testu hori esker, badakigu Akadian, Sumerian, Babilonian, edo Asirian, aragi saldak, hegaztiak, zerealak, esnea, datilak, pistatxoak, maspasak eta baratxuria oso gustuko zituztela. Bueno, ez dago eski. Arrautzak ere jaten zituzten, ostrukaren arrautzak ere bai. Bueno, hori tortilla errateatzea horteke. Hori da, bai. Eta moluskuak eta kustazioak ere, ez, itxaskia jate zituztela. Beraz, dieta oro jale oso anitza zeukaten. Eta hori osatzeko gainera, intsektuak ere bazuten tokia dietan. Batez ere matxin saltoak jaten zituzten. Bai. Hori nahiko preziateo dira, zenbait lekutan, ez? Ohendik ere? Bai, bueno, eta insektuak jaterena oso preziatua da zenbait telesaioetan, ez? Telesaiotan? Bai. Proba moduan, edo ez, edo... Hori harrapatu dut. Ja, bai. Baina ez gozamenerako hain zuzen ere. Hauek gustora jaten zituzten. Gustora. Bai, batxen salto buru bat, krask. Edariak ere bat zituzten, eta garagardoa, batez ere erate zuten, kax izeneko garagardo mota bat, kax, bai. Eta ez dakigu eskudirutan ordaintzen zuten ala ez, baina markatu. Hasieran, kax hori, garagardo hori, bakarrik zeremonia erligiosoetan konsumitzen zela uste da, baina gerora... Txarraro hori ere, apaiza lehena, ez? Baina gerora zabaldu zen, eta badakite hori, dokumentuetan jasotak geratu delako, nekazariei soldataren parte bat garagardotan ordaintzen zietela. Mira, klasiko bat. Ardoa ez, ardoa berandu iritsi zen Mesopotamiara eta konsumoa ez omentzen zabaldu. Eta Jaileko errezeta hauetan, ez da aipatzen janaria prestatzeko erabiltzen zutenik ere. Garagardo izan da. Baina bai, erabiltzen zituztela garai hartan gaur egun oraindik ere erabiltzen diren hainbat teknika eta trikimailu. Adibidez, hegaztia lumatzeko
lehengo hile egiten zituzten, esan bezala, baina urberotan sartzen zituzten, eta okela gordina urrozetan uzten zuten, egosi baino lehen trinkotzeko. Okela, adichungari kunjera. Okela, adichungari kunjera. Chanchakam chayalu, chinduram chudalu, chelode padalu, molika ikkutu, aisute niran. Bai, bueno, okela. Bai. Horrez gain, janaria, okela, besteak beste, gatzatu eta eguzkitan lehortzen zuten, ez, luzeroan gordetzeko. Eta gainera beste ohitura bat zuten, oraindik ere gordetzen dena, edo erabili beharko genukena, eta da, mailan eseri baino lehen eskuak garbitzeko ohitura zuten. Bai. Posten ez, betu, podcastaren zatio jarriko dinez, emei gaburoko borroka hortan aberia bengoz garai eta etzen ezen. Bai, eta ja podcasta jarrita, seguro, ondik lotako ere. Igual hori. Betu. Kontua da, orain arte podcasta pixkat geraltzen ari zaigula haragi kontsumoaren aldeko apologia modura, ez? Bai, zindagizu egu, ez gaudela sagardei batean hau grabatzen ari. Ez. Beraz, oazen tortillari buelta matera pizkat, ez? Bai, barazki tortillari Bi buelta Euskal matera. Herriak ordezkatzeko. Bai, eta esan beharra dago veganoak eta vegetarianoak eta betidanik existitu direla, betidanik izan direla. Eta orduan ingo duguna da errepaso bat historiako zer pertsonaia izan diren vegetarianoak. Agian ara, jalea baino lehenago. Agian. Araija baino gehiago, seguro. Bueno. Duela 2 milioi urte hasi baldin baziren, lehenago ze jate zuten. Hoxe ba. Ba hori. Hoxe, orduan ondik eta Eta historikoagoak. esan beharra dago ere, dakigula persona hauek vegetarianoak zirela, idatziz jasota dagolako. Asko zegeia izango ziren, baina... Ez zuten nahi datzi. Ez zuten... Armairutik ezien atera. Hori da. Ja. Eta daukagun referentziarik zerrenetakoa da antzinako Egiptokoa, eta Amenhotep hirugarrena faraoiaren emazteak, Tile izeneko emazteak, ez zuen animaliari jaten, ez zuen animaliari jan nahi, animaliak maite zitulako. Hori ba. Eta gainera, uste zuen fruta jateak gaztetasuna ematen ziola, eta libidoarentzat ere zino beha zela. Bitutile, ze fruta jaten zuen? Ze fruta jaten zuen, orduan? Gazte lerden eta irten egin da? Fruta agertzen da. Fruta. Bai. Zatena barrura. Zena edezu, zure dietan fruta berrenen basartu edo... Oso ondo saldu du, Batez ere gaztutasunagatik, ez da? Bueno, besteare... Gaizki ez? Erromara jongo gera, salto ingo dugu. Eta Kristondorengo 2. mendean, Marko Aurelio emperadore izendatu zutenean, gauzak asko aldutu ziren, gortean. Eta sukaldean ere, bai. Ze aurreko emperadorek ohitura, ze jan ohitura zituzten, ez? Nolako oturuntzak eta prestatzen zituzten, eta... Bentsat, Hollywooden arabera, bai. Baino, hoiek ez bezala, Marko Aurelio emperadore berriak asko zaintzen zuen dieta, elikadura, eta hori ez, aurreko emperadoren gehiagikeriei muzin egin zien, eta bereziki entxaladak eta fruta maite zituen, berak ere bai. Abitu, hori ere ondo iruditzen, ze Romako emperadoreak... Hain zuzen ere ez dira munduko bakezalenak izan. Ez. Eta beraz norbait hil behar baduzu, basikiera zure espezie bereko izan dadila, eta ondoren gainera ez jan. Bueno, pues beitu. Bueno, ondoren ja, egintzazun edizuna. Bai. Bueno, animalik hil eta gero jaten zituztenez, pues bueno, beira, oen bakarrik haien artean. Bestea gustatuko zaizu seguraski, referente izango da, eta da San Francisco Asiskoa. Francisco Asisko? Bai. Asisko Francisco. Tilek bezala, ez? Faraoiaren emazteak bezala, animaliak asko maite zituen, eta ezin zituen jan. Eliza eta animaliak maite ditu, bai, ja joaten zait, kulinario. Bai. Igual libidoarekin ere lotzen duzu. Bai, bukatu historia, ze bestela joango zait.
San Francisco Asiskoa etzen santu vegetariano bakarra izan. Beste bi santak, emakumezkoek, Santa Clarak eta Santa Agedak ere okela jateari uko egin zioten, haragiaren beste plazerrei ere uko egitarekin batera. Beste kontu batzuk ere jango zituzte konbenduak. Hauak ez ziren alpegi galtzen. Itxaskiak agian. Itxaskiko, bueno. Gutxi imaginazioari bidea. Hori da. Erdiarra, iritsi beraia. Eta egia esan, dieta vegetarianoa moda edo autua baino alabearra izan zen. Erdiaroan. Hori vegetarianismo gogorra bada, nekazarientzat, herrixearentzat, bai. Hor ja grazian dirik... Bai. Aragia jauntxo feudalentzat, nobleziarentzat, erregentzat izaten zen, eta gainera jauntxoetako askok, nobleziako kide askok, ez zuten barazkiri jaten, iraingarria zelako beraien ustez. Herrixearen jendilaje horren kontuak ziren, eta beraz... Beste arrazoi bat antikapitalistok vegetaiteko. Hori da. Bai. Arrazoi historikoa. Baino, egia da, noblen artean eta erregen artean eta salbuespenak badaudela. Adibidez, 14. mende amaieran, Sardiniako Leonor Arborea erreginak, batez ere lekak jate zituen. Batez ere? Bai. Behin txerria hiltzen ikusi omen zuen, eta traumatizatuta, erabaki omen zuen handik aurrera aragirik, okelik ez jatea. Txarri bota badira, vegetarianismoaren bultzatzaileak, horti pasadana. Nik ez dut esperientzia hori izan. Agian horrek funtzionatuko luke. Oiu hori, odol festa hori, bai, dago torkemada edo inkisiziotik gertu. Bai. Nik behin ikusi nuen arkume bat nola katze zuten, eta traumak irauntzi ziren, ordu gutxi batzuk, gero arkumea faldu nuen. Kontu hau dira tipo eriozio barra bezala. Asko ados daudela eta hori guztia, haiek ez badute egiten. Hori da. Hau antzeko parecido. Vegeta gehiago ginela, guk geuk hil beharko bagenitu gure baskarien oinarriak. Bai, batzu ere, igual letxuga bat mozteak... Bai? Ez dakit. Ja. Auskalo. Oiek ere bat dira nor. Kontua da, beste errege baten salbuespena ere badaukagula, eta da Indiako Akbar erregeak, 16. mende amaiera aldera, izan zen bere erregealdia, eta ez zuen inolaz ere aragiri jan nahi, eta behin nobleziako kide batek, bere gorteko kide batek galdetu zion zergatik, ez? Zergatik ez zuen aragiri jaten, eta Akbarrek alaxe erantzun zion. Ez nintzateke lasa hilko, nire sabela hainbeste maite ditudan jainkoaren kreaturen hilobi balitz. Sona, ze puto ama, Bai. Ala Akbar, esan zon gero, ez? Kreaturen hilobi. Kreaturen hilobi. Bai, bueno, sabela. berez, badu, hortik, Bai. Ja, bitu, Akbar. Ondo. Eta bain beste personaje ezagun bat, oso maitatua, Torquemada, inquisidorea. Bai. Etzen berez barazki jalea, baino erabaki zuen vegetariano egitea, baino beren arrazoiak ez zeukaten zerikusirik Akbarren arrazoiekin, arrazoi praktikoagoak ziren, eta kontua da, Torquemadak bazekiela pozoia aragitan sartzea errazagoa dela, adibidez, entxaladan ipintzea baino. Bitu beha. Eta ez dakigu zergatik, baina etxairik ez izaion ez falta, pozoiuta hiltzea zen bere beldurrik handiena. Torquemada legea zen munduko angerrena, Torquemada legea zen, bai Torquemada zen. Torquemada legea zen munduko angerrena, Torquemada legea zen, bai Torquemada zen, bai Torquemada zen. Nahiko izen aragi jale daka, Bai. Hobeto zetorki. Aragi errealna. Bai. Aragia erre zuen berak, berak zuzenez, baina... Gero janez. Bai, giza aragia. Bueno, gu dakigula. Ez dakit. Agian pozituta zegoen. Hori da, aspare. Bai. Beste persona ezagun batzuk, idazleak, Percy B. Shelley eta Mary Shelley emazteak. Bai. Ahi buruz eritzen genuen. Bai. Frankenstein
nola, ze baldintzatan idatzi zuten, eta hori dana. Ba, ez zuten haragirik ez arrautzik, ez esnekirik hartzen, eta 2008an saiatu ziren Lord Byron, behen laguna, ba hori ez, konbentzitzen dieta hori egin zezan. Leon Tolstoi ere, barazki jalea zen, eta Florence Nightingale, erizaintzaren ama edo, hori ere vegetarianoa egin zen Krimeako gerraren ondoren. Han erizan moduan joan zen, eta han ikusi zituen izugarrikeriekin eta hainbeste odol ikusita, eta ba, erabaki zuen ez zuela bere bizitza luzean, zegero luze biziko zen, haragirik berriro jango. Naizta beste animalia batzuen esan. Bai, Naizta? hori da. Eta, beak animalia bazituen, irukatu zeuzkan, Bismarck, Disraeli eta Gladstone izenekoak, eta saiatu zen, ba hori, irukatu horiek ere barazki jale egin zitezen, Konbentzitzen. eta ez zuen lortu. Ez. Ez. Baina bai lortu zuen Henri Dunantekin, Bai. uste gorria, Hortaz gorri eritzen koloreari buruz hitzen genunean hitzen genula, bai. Gurutze gorria. Gurutze gorriaren sortzailea zen, eta berarekin bai arrakasta handiagoa izan zuen, komentzitu zuen, baina agian ez zuen asko behar komentzitzeko, ze izan ere, gurutze gorria sortzeko ere, Dunant hainbat bai, gatazkatan eta egon zen. Bazekien zen odola. Magentako guduan, adibidez, eta horrekin ere segurazki trauma pixka bat izango zuen. Eta horregatik, erabaki zuen handik aurrera, baraziak eta fruta bakarri jatea. Eta beste adibide bat, baino agian vegetarianismoaren aldeko, ez dakit, erreferente bezala ez da oso egokia, da Elisabet Austriako emperatriza. Sí. Sí, hori da. Bai. Hori da. Bai. Sí, ez izenez, ezagunagoa da. Eta vegetarianoa zen, baina igual ez dira oso eredugarriak bere elikadura diturak, anorexia izan batzuen, bigorexiare bai, eta, elikadurari lotuako beste nasmendu batzuk ere, omen zituelako. Nazi askore bai, ez? Hori beti aipatzen da. Bai. Hori, vegeta edo hortik hartu hiltzen ziela. Rosa Parks. Baita ere, ez bi hori eznekin. Angela Davis. Bai, hori bai. Williams Icepack. Tenis Djokovic. Hori ere ez da oso eredugarria. Jaten. Vale. Joaquin Phoenix. Eta jarraitu genezak, Bai. Tronudemako nanoa. Ze datu garrantzitsuak. Izena bizena izan dezake, baino. Ez dakit zinten. Bakarri dakite Bai. paper hori indula. Baina, haizu, ni uste dut teoria garbi dakagula. Niri praktikak utxe egiten dit. Oain txoizo gozi batek behitzen zaitu denen hola bere begi horiekin hola. Nik Paulo Fentsakurra bezala jartzen nahi. Listu guruinak martxan jartzen zaizkit, eta itxutu egiten naiz, eta ez dut arrazoitzen. Prima, kontrasana gara. Bai. Eta kontrasanean biziko bea. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.